Hiru txerrikumeak. Baziren behin, hiru txerrikume. Basoan bizi ziren. Baina, beldurtuta zauden. Otsoa basotik dabil. Lehenengo txerrikumeak, lastozko etxea egin zuen. Kurrinka, kurrin, kurrin, etxe bat nahi dut egin, lasto bat eta lasto bi, otsoa basotik dabil. Bigarren txerrikumeak egurrez egin zuen etxea. Kurrinka, kurrin, kurrin, etxe bat nahi dut egin, egur bat eta egur bi, otsoa basotik dabil. Non dago otsoa? Hirugarren txerrikumeak adreiluz egin zuen etxea. Kurrinka, kurrin, kurrin, etxe bat nahi dut egin, harri bat eta harri bi, otsoa basotik dabil. Non dago otsoa? Zertan ari da? Txerrikume txikia bere lastozko etxean zegoen, baina otsoa etorri da. Otsoaren ipurdia. Nok, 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 nok. Ireki atea. Ez. Ireki atea. Ez. Orduan putz. Eta putz. Eta putz egingo dut. Eta etxea egan ateazen orduan txerrikumea korrika, bere anaiaren etxera joan zen. Egurrezko etxean, bi anaiak zeuden. Baina leihotik otsoa ikusi dute. Ireki atea. Ireki atea. Ez eta ez. Orduan putz. Eta putz. Eta putz egingo dut. Eta etxea egan atera zen eta orduan bitxerritxoa korrika bera nahi zarrenaren etxera joan ziren eta etxe barruan zeuden 3 txerrikumeak. Eta norra saldu zen leihotik? Otsoa. Ireki atea. Ez. Ireki atea. Ez. Orduan putz. Eta putz. Eta putz. Eta putz egin zuen bainan. Ez zuen etxea bota. Eta otsoa oso nekatuta geratu zen. Orduan, tximeniatik sartuko naiz, esan zuen otsoak eta gora igozan, tximenia barrutik sartu nahi zuen, baina 3 txerrikumeak lapikoa bete zuten urez eta ura bero, oso beroa jarri zuten, lapikoa jarri zuten tximenia azpian eta flash! Otsoa urberotan erori izan eta purdiko mina! Otsoa joan zen eta 3 txerrikumeak pozik bizi izan ziren, beren adreiluzko etxean. Eta ala bazan edo ez bazan, zar dadila kalabaza tatera dadila, Ingleseko plazan. Muxu!